Lagunok, badakizue aurtengo txorieneko leloa txoriene sasoi honean dela, eta horretako ondo elikatzea nahita nahiezkoa da. Eta hortaz, nor daki gure gaurko lagunek. Andrea, naia, lehen galdera erreza, zer da honekin? Bueno, honekin da nutrizio zentro bat, gu gara nutrizionistak, dietista nutrizionistak, eta gure lana da jendeari erakustea nola elikatu behar garen osasuntsu egoteko eta pertsona bakoitzan helburura egokituta, ez? Ikenduna da beti norberan kasu aztertu eta bere ohitura, patologiarik dauen eta guzti hori aztertuta prestatzen du pertsona horrentzat plan pertsonaliza bat. Eta guzti hau nozaz izan, zenbat, ja urte batzu baderi, ez? Nola batu zinen, eusen hasi izan? Izan da kasualidadez. Haindala 5 urte hasi ginen, unibertsitatea bukatu, 22 urtekin, lan atopetan, eta kurrikuluma botatzen leku desberdinetara, eta topago hemen Durangon zentro bat, autonomo moduan lan aitzea eskatzen zabiena, eta kasu honetan ni bilin ditzen hemen topetan, eta zena, autonomo moduan jartzea, zehozio zabaltzea nik bakarriko 22 urtekin, apur bat, orduan, Andreakin karreran ezagututa eta beti ondo eruen izan ditzenez, proposatu nintzen Andrei, eta bisok hasi ginen, erabaki gauen, eta izan zen, hasieran txorrada, kakotxen artean txorrada moduko horrekin astea, probetako, eta gaur arte. Azkenean joan gara leku desberdinetatik pasetan, eta fase desberdinetatik, eta ona heldu arte. Da modurik ez? Ez. Pozik oin arteko lanakin, eta jendeagatik eta jasotzen duzen, eta gustora. Gogorra da bidea, izurrik ez du esango, azkenean erreza ez da, politik usten den arren kanpoti, gero prozesu berri bat martxan jarri eta ezagutarazi eta dana martxan eta zube erabaki arte nola lanin, prozesuak bere maldak dako, ez? Baina, egiz esan merezi dagoen zerbait, edo gaur egun hori hortan. Ze gaina zuek esari bertako. Hori bada jandika da, normalean ez herrikoa zara eta, jentia ezagunak ero etortzen dira, baina pixo kanpoko zaila. Claro, orduan hasiera baten, igual suposatu zagoela, esfortzu estra bat, ez? Ezagutarazi apur bat, eta, osagokoak laguntzen dago, baina hemen, igual ez bagara ezagunak, baina, poka poko, bagabi. Andrea, nik nutrizio zentro gehiagi ez ditut ezagutzen, baina ez dakit sukaldea denek daukaten, zuek honi garrantzia baten dituzu, ez? Holan, klase praktikoak eta egiten dituzu, ez? Hori da, guk azkenean ikusten dut tailerren zerbitzua, alde batetik hori, bertan konsultan eskaintzen duen zerbitzuaren komplementario bat, hau da, teoriaz gain praktikarako errekurso horrei lortzeko, eta bestalde igual konsultara ez datorren pertsona batentzat, baina elikadura osasuntsuan arluan pixka bat ikastea gura dagoena, hor dako aukera ikasteko, azkenean gure tailerrak egoten dira osatuta alderdi teoriko eta praktikoekin. Bereziki praktikoa, baina hasieran beti tematikaren arabera saltzen du pizkatxo bat horren inguruko informazioa, eta pasatzen gara gero errezetak ikera. Eta bertan, gu sukaldariak ez gara, baina gure teknika eskasekin, baina baliabidiekin saiatzen gara jendiari emuten errekursoak beraiek etxian ideia asko ukibarik plater osasungarri gozuak eta askotan azkarrak prestatzeko. Hor ze perfiletako jendeetaz da, jende gaztea, heldua... Desberdina, orokorrian, alde batetik etaten du helduendako tailerrak, eta horretorriko dira, nik uste dut, 25, 50 urte inguruko pertsonak gutxi gora bera, eta gero baita egiten du, udan, hasi ginen oindala 2 urte, sukaldaritza udalekuekin, eta horrik du, 7-12 urte bitarteko gaztetxuendako tailerrak, eta hor publikoa jaizten da pizkatxo bat. Eta hor ikusi du, gero zarean ere zintzilikatzen dituzu, eta hor nahiko aktibak zaretela, eta Instagramen eta errezeta jartzen dituzu, eta hor ideia behintzat ematen dizkiozora jendeari, ez? Hortan saiatzen gara, azkenean da modu bat, igual azkenean zerbitzu pribatu bat danez, mundu danari bestela iristeko aukerarik ez da, eta da modu bat, jendeari errekursoak emunalizateko. Naia, gaur egun, kirol munduan jendeak gero eta garrantzik gehiago ematen dio elikadurari, eta, horrekin jendea etortzen zaizu baita zuen konsultara? Azkenean gero eta gehiago ikusten da zuk esan duzun moduan, eta helburu berrietako bat izaten da kirol nutrizioan hobetzea, edo azkenean jente askok gero eta gehiago konpetiruten da, naiz eta esan eliteko kirolaria, azkenean karrerak edo bizikletan edo mendixan, eta errendimendua hobetzea aldera, eta horretaz aparte
digestioak hobetzeko. Askotan igual, karrera luziak baldin badie ez dakitzu zer jan, edo energia barik gelditzen zaela, edo tripako minekin, edo zuhaitz baten onduan gelditzu beharra azkenean dana ustera, ez? Orduan, claro, horrek danak elikadurakin bezerik ikusia dauko, eta askotan, entrenamentua edo kirolai jartzen dutzagu bakarrik arreta, errendimendua hobetzeko prozesu horretan, eta elikadura ez. Orduan hori oso garrantzitsua izaten da. Eta hor, egiten duen kirolaren arabera, dieta bat ero beste bat izango da. Nahiz ez da berdina izango, harri jasatzaile bat, ero 200 kilometro bizikletan egiten duen pertsona bat, ez? Hori da, bai, guztiz desberdina da, gainera, kontuan hartzen badugu pertsona nahiz eta kirolik ezin, elikadura desberdina edo personalizagoa eruen bidabiela aurrera, kontuan hartuta, horrein gastu energetikoa zelakoa dan eta egiten da ariketa oso desberdina dela, hartu beharreko nutriente kopurua eta nutriente mota be, kasu bakoitzean oso desberdina da. Azkenean, zuk denbora edo iraupen luzeko proba bat itzen baldin badozu, igual energia gordailuak kargauta edukitzeko prozesu horretan gehiago jarri behar duzu harreta, igual karbohidrato kopuru handitu, eta indarrariketak inezkero, adibidez proteina kopuru handu bai jarri behar duzu harreta handizagoa. Azkenean dan hartu behar da kontuan, baina gauza bakoitzerako nutriente konkretu batzutan harreta handizagoa jarri da. Eta hor, ikusi duzue, azken denboran, bezero gehiago dauzkazuela mundu hortatik, ero... Bai, gerota gehiago etortzen die. Batez dugu gehien ikusten ditugu adibidez mendian korrika ibiltzen dienak, bizikletan, eta mota horretako kiroletan ibiltzen dienak, futbolean eta bebai. Baina, harri jasotzen eta badugu baten bat, baina ez hainbeste, igual ez dauzelako hainbeste beste. Jendia galdezka gongo da hor, zuen zerbitzuak, ero nola izan, ero nahi eta nahiz Durangora etorri behar die, o nola egiten duzu lan? Ez, gehien konsultan presentzia egiten du lan, baina eskaintzen du bai online zerbitzua, Skype, Meet edo Zoom plataforma bidez, eta azkenean zerbitzua berdin-berdina da, baina distantzia markatzen da, pantaiak markatzen dauen muga horrekin bakarrik. Eta hor, gero, jarraipena zelan izaten den, ez da egizela egiten duzue astero, hilabetero, nola izaten da hor? Pertsonan arabera izaten da. Lehenengo egunetik, lehenengo saiotik bigarrenera izten dugula astebeteko epea, eta gero pertsonan beharren arabera izten dugu 2 aste, 3 aste, inkluso badoz pertsona batzuk, gero eta denbora gehiago doia zenean, igual 6 hilabetetik behin etortzen diena, ikusteko bazen moduz abitzen, gauza berriak ikasteko, baina hori oso pertsona izaten da bai. Eta beharran arabera, horrek marketan da maiztasun hori. Ondo, bikote, eskerrik asko, eta ikusiko da beste behin. Eskerrik asko. Eta zuek badakizue, osasuntsu eta ondo jan nahi gauzue, hor behian dagozu informazioa, bi hauek. Honekin.